Minbizia oso ondo eraman dudala? Esaten didatenean, amorru puntu bat sortze zait eta saiatuko naiz adierazten eta esplikatzen zergatik sortze zaidan amorru puntu hori. Bular patologiako bigarrengo konsultan emaitza batzun zain neola nere ondoan eserita neukan emakume etorkin bat, zapi bat zeukan buruan segurazki hileri gabe egongo zan momentu hortan, eta telefonoz norbaitekin ari zan hizketan, eta pertsona horri esplikatzen nahi zitzaion nola arratsalde hortan bere etxetik kaleratu behar zuten. Baina bueno, lasai egoteko berak bazeukala ja soluzio bat eta bilatu zula beste bi pertsonekin partekatu behartzun gela bat tratamentu guztia bertan igarotzeko. Min bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkitu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Bueno, kaixo, ikusentzule ongi etorrik gure Minbizi podcast honen atal berri ontara. Ni Olatz Merkader naiz eta Inurriko kidea naiz. Galdetuko dezute zer da Inurri? Ba, Inurri da ikuspegi eraldatzaile eta feminista batetik, ba, minbiziaren inguruan divulgazio eta formazio eta batez ere akompainamentu lanean dabilen elkarte bat. Minbizia lehen pertsonan bizi izan duten pertsonei ahotsa eman nahi diegu eta bere garaian guk diagnosia jaso genduena eta gure prozesua pasa gendunean entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Abisatzen dizuegu ez gerala pink izatezkotan punk gerala, minbizia ez dalako arroxa, Jesu Kriston marroia dalako, baino bizitzan zati bada, erditu, hazi, kaka egin edo hiltzea dan bezelaxe. Eta gaurko atalean arrakalei buruz itzeingo dugu. Minbiziak areagotu edo azalareatzen ditun arrakaletaz arituko gara. Eta hortaz hitz egiteko, gaur nirekin ditut Sandra Barkaiztegi, Elena Ginea eta Jule Goikoetxea. Aurkeztuko dezute zuen burua labur-labur neskak? Bai, ni Sandra Barkaiztegi Navarro naiz, Inurriko kidea ere, eta herritarra, esango dut, naizela. Kaixo, ni Elenita naiz, eta bueno, justu orain dela urte bat bularra kendu zidaten, eta bueno, hor gabiltza, guk Inurrin esaten dugun bezala, bizitzen eta hil arte bizi. Kaixo, ni Jule naiz, eta bueno, ikastera nator, batin bat gaur, irakaslea ere banaiz, eta hori, batez ere zuen kidea. Bueno, atalontan pixka eta aterrizatzen juteko, ba, kimio nahi dizuet ba, gertakizun bat kontatu. Ni kimio asko partekatu nituen Tangerreko jaterroia zeukan emakume batekin, eradin berdinekoa zan, 46 urte zitun, eta zeukan 31 urteko alaba, ama izan zan oso oso gazteikia 15 urterekin. Eta bizizian sora luzen. Eta normalean kimio jaso eta nik behintzat 4 egun pasatzen nituen erabat porru eginda. Eta suposatzen dut berak ere baietz. Bainoarek sorbaldan metastasi batzuk zeuzkan min asko eragite ziotenak. Eta kimio jasatzezun aldiro esate ziten, ea oraingoan kimioa jasota batzutan urrengo 4 egunetan ez daukat sorbaldan inolako minik. Ea mini gabe nagon, ba alabari tabernan laguntzera joateko. Orduan lehen aipatu dizuedan amurru puntu horrek hortxe piste zitzaidan txispa, ez da? Mundu guztiak ez ditu baldintza berak gaixotasun hau iragateko eta gaixotasun hau transitatzeko eta iruditzen zait sistemikoki begirada jarri beharko gendukela hor eta bermatu ba, mundu guztiak izan ditzala baldintza berak. Minbiziaren kontrako elkarteak argitaratu du minbiziaren toksikotasun finantzioari buruzko txosten bat eta datuak ikaragarriak dira. Minbizia izan aurretik lana zuten gaixoen 142ak ia diru sarrera guztiak galdu ditu. Eta horrek egoera ekonomiko larri eragiten du etxe bizitzen 121ean. Eta pazienteen 104ak inolako familia euskarririk gabe egiten diote aurre gaixotasunari. Minbiziaren toksizitate finantzieroa azterketa hontan ikusten da bataz besteko
Minbizia jasateak urtero 10.000 euroko kosto zuzena eragiten diola pertsona horri. Eta baita, urtero, Estatu Espainiarrean diagnostikatutako 30.000 pertsona lan kalteberatasun egoeran daude, langabezian daudelako, autonomoak direlako, edo bere dirusarrerak lanbidarteko gutxieneko soldata baino txikiagoak direlako. Eta noski, aldagarri guzti hauei generoa gehitzen badiegu, suposatuko dezuten bezala, gehienak emakumeak dira. Orduan, hemen bota dizuet erronka, ezagun egiten altzaizue aipatu deguna, lehenengo pertsonan bizi izan aldezue, hor galdera irikila. Bai, bueno, pues ni personalki urte luze honetan denetatik ezagutu dugu, eta bueno, egoera guztiak ez dira la berdinak, zuk esan dezun bezala, oso adibidez identifikatzen naiz kontatu dezun kasuarekin oaintxe bertan, ni tabernaria naiz ere, eta urte eta bi hilabete dara mazki bajan, eta iruditzen zait oraindik izugarri muitzeko beldurra daukat hola albonetan titian emateko jendea mogoion ez dakiz zer, iruditzen zait ostra lana egiteko, eta gero psikologikoki ere beste bat da, pues edozein mozkor aguantatzeko momentu honetan ez nagola, eta jo, egin behar beste irtenbiderik ez dezulako, bueno, da mingarria eta oso oso larria, eta batez ere hor esan dezun generon faktorea dagola. Bestalde, bueno, esaten genuen bezala, ezagutu da izan dugu jende asko eta oso egoera desberdinetan. Baita ere, bueno, ni minbizia diagnostikatu zidatenean lehenengo gauza burura etorri zitzaidan bai pertsona hauek prekarioan bizi denak, edo ama bakarra da eta seme alabekin iruditzen zitzaidan tratamentua jaso, bueno, notizia jaso, gero tratamentua eta bar, eta horrako egoera batean edo langabezian zaudela edo kartzelan barrun zaudela, badaude kasuk ere sangranteak, eta hori etorri zitzaidan burura lehenengo gauza, eta iruditzen zitzaidan kriston privilegiatua nintzela, etxea neukala, lana neukala, familia neukala, laguna nitula, eta desde luego privilegiatu bat sentitu nintzen hasiera batetik, eta horrela sentitzen naiz. Bai, nik Elenitan sentimentu horrekin bat egiten dut, nik ere nere buru privilegiatu sentitzen dut, eta nola baiteko impostora sindrome txiki bat ere badaukat, ba, nireak ez diran errealitate hauek azaleratzeko garaian, ea asmatuko dugun ala ez, baina bueno, behintzat bihotza hortan jarriko dugu. Elenak aipatzen duen zaurgarritasun egoera horietan gainera, gehitu, eta hau Estatu Espainoleko minbizi elkarteak argitaratutako datua da, autonomia erkidegoan 80%-ak baino gehiagok ez du arreta psikologiko espezializaturik, minbizirako. Hau da, Elenitak aipatzen ditun erronka guzti horiei aurre egin behar diezu, askotan inolako laguntzarik gabe. Sandra, zuk nola bizi izan zendun zure minbizi prozesua? Bai, bueno, ni egia da, eta langabezia talanakin ari ginela, ni harrapatu nindun nire minbizi prozesua lan berri batekin. Momentu hortan, ba, egoeragatik lan aldaketa urte pare batean, ba, lan aldaketa batzuen tarte hortan nengon, eta lan berri batean hasi, eta minbizia ere ba, hortxe justo pandemia garai hortan izan zan ere. Eta, bueno, minbiziaren tratamendua eta baja, kontratua baino gehiago luzatu zen, beraz, ba, bueno, ez dut aukera izan lan horretara bueltatzeko. Eta ordun ba, orain nago, lan bila, bueno, lan bila, lan desberdin askotan, ez dutelako, egia da, minbiziak ere, ez ditelako ematen, ez dakit ze lan nahi deten. Nik lan egin izan dudet askotan, ostalaritzan, eta hori jende aurrean lan egitea da, eta nik oso gustoko daukat lan hori, baina hori orain ez daukat gogo edo indarrik jende aurrean lan egiteko. Ez dut ikusten dutelako
nire burua ez daukala pazientzia hori momentu hontan, nerekin nagolako, nire barruan, nire... Eta beste aldetik ere komentatu deguna datutan eta, bueno, bakarrik pasatzearena eta minbizia edo prozesua bakarrik, bakardadean, bakartasunean ez, nola nik bakar, hasierako bakar hortan, nik bakarrik bizi naiz, erabakita, ez da berdin. Inguru bat eukitzea naiz eta bakardade hortan, zati nik bakardadea nik erabakidet behar bada nire bizitzan, nire gaixotasunean ere, bakarrik horri, bakarrik egite horrek erabakia baldin bada gauza bada. Eta ez bada erabakia, ba beste gauz bada. Nik hortan... Bai, zentzu hortan, arrakala batek bere kontra arrakalak ere askotan ere zabaltzen ditula, bai. Ezta? Ze adibidez, estereotipo fisikoei dagokionez, nik uste tor gizon emakume desberdintasun hortan, denoi o guztioi edo neri behintzat bai, burura etorri zitzaiten lehenengo kontua, ilea. Gero kontuatze zea, bai, igual ilea ez da lain garrantzitsua, baino orduan, emakume buruzoil bat, ala gizonezko buruzoil bat, ze desberdin irakurtzen degun, ez da? Baino, ja, emakume buruzoilan esparruan sartuta zaudela, ba, ni adibidez, abokatua naiz, administrazioarentzako lan egiten dut, eta nire buruzoiltasuna niretzako domina bat zan, adore ikur bat bezala, eta nola egiten nion aurrean ere gaixotasunari, buruzoil junez, hau paolatzu ze ausarta. Baino, klaro, baditugu inurrikide batzuk, nun lanik gabe geratu dian prozesu hortan, eta jun zaitez buruzoil lana eskatzea, ea nork kontratatuko zaitun, ezta? Bai, bai, eta jun zaitez baita ere esanez, zure kurrikulunean azken bi urtetan ez duzula ezer jarri minbizi prozesu batetik atera berri zaudelako, ez? Bueno, ba hori ere, bada, uste dut egin beharreko gure beste borrokan artean hori ere egin behar da. Ni lan egin behar dut, eta baino nire azken bi urtetan ez du jartzen ezer nire kurrikulunean minbizi prozesu batetik atera berri naizelako. Eta gainea, hau ezin dezu esan, baino eske batzutan ezin ditut egin nahi ditudan esfortzu eta lan guztiak. Edo ez naiz iritsiko hasiera batean indarra aldetik eta bueno, fisikoa eta psikiko aldetik ere, ez? Esaten deguna, ez? Jende aurrean lan egiten baduzu momentu batzutan zu zeu puskatzeko arrisku hori ere nola. Orduan gauza guzti horiek ere aurrera eman berdia eta uste dut hor badaukagula borrokatxo hori, ez? Guazen normalizatzea. Bai, eta gero aipatu du Sandrak gauza bat eta oso interesgarri iruditzen zait, minbizia pasa degunean. Claro, pasa eta bueno, gaixo eta osasuntxu arteko dikotomia hortan nunko katu edo ze puntutainoko iruditeri faltsu batzuk dian, ez da? Zenik agian nire tratamentua amaitu dut, baino ditut lehen ez nitun minak, bain bost urtez izango dudan tratamentu hormonalari buruz, edo ikaragarrizko kimobreina daukat, eta ez naiz gogoratzen atzo ze afaldu nun, adibidez. Eta hori igual, horrek, bai, bukatu dut tratamentua, eta gizarteak esaten du, haupa, txapelduna, gainditu dezute eta bar da bar, baino etzea sentitzen erabat, sendatuta edo osatuta, ez dakit, zein da nitza. Hori da ere, aibarkatu. Bai, askotan gaixotasuna nola ulertzen da, ez? Hemen arazo etako bat da hori nola ulertzen dugun ongizatea eta nola ulertzen dugun gaixotasuna, ez? Hor, gauzatxo bat esan dezuen inguruan, oza, lanaren inguruan ari ginen, eta hor nik usteet ere ez dala bakarrik lan mota, ez? Ze lan mota daukazun, baizik, eta lan ordainduaren eta lan ordaindu gabearen arteko diferentzia, ez? Ze, nik usteet hor, emakume askok adibidez, lor dezaketela behar bada baja bat, ez? Lana baldin maukazu, oza, langabezian baldin mazabe esan estaz perdida, hori badakigu, baina batzutan baja baldor dezakezu, ze gertatzen da. Gehienetan ez da oso baja ona, baina baja ona izanik ere, kao, lan ordaindu gaberako ez dago bajarik. Ez? Eta ardun esaten ez dutena, guk eskerra ni Sandra bezala ere bakarri bizi naiz eta arrela erabaki dut, ez? Baina egia da familia heteronormatiboa ere dala zaintzagune privilegiatu bat, hori ez baldin badaukazu arazo bada, baina hori baldin badaukazu lan ordaindu gabea egiten jarraitu behar dezu, seguraski. Hor, Julek esan duen hortan, beste datu bat baita ere, minbiziaren Estatu Espainoleko elkarteak emanda, hau da, poco sospechosos de... beraiek aztertu dute
Eze desberdintasun dagoen zaintzan inguruan diagnosia emakume batek jasotzen dunean ala gizon batek jasotzen dunean. Emakume batek jasotzen dunean normalean zaintza lan hoietarako laguntza dauka eta laguntza hori beste emakume batek ematen dio. Eta gizonak diagnosia jasotzen dunean kanpo laguntzarik ez da izaten. Zergatik, ba, zaintza lan hoiek bere etxe barruan, ba, bakigu heteropatriarkatuak bermatu dizkiola gizon horri, ez da? Claro, orarazoa da emakumeak direla zaintzaileak, orduan. Gaixotasuna ulertzeko era horrekin erlazionatuta, ez? Zujutezea osasun gintzara, eta bale, esaten dezutena, ez? Arazoa operatu egite zaituzte, bale. Bai, baina hartatzea eta tratamendua espazioan eta denboran luzatzen den gauza bada, ez? Eta Osakidetza ez dago horretarako jarrita, berriro ere gaixotasuna ulertzen delako, ulertzen den moduan, eta gainera emakumeak daudelako zaintzeko, alegia. Osasungintzan egiten ez dan zaintza hori guztia, suposatzen da egin behar dizula emakumeren batek zure etxean, ez? Hau da, esklabu moduan, ez? Bai. Esaten dezutena, orduan hor gertatzen da hori, ez nork zaintzen du zaintzailea, baina gero esaten deguna. Emakume zaintzailea izan, osea ezin bazaitezke izan, ez dezu ezertarako balio, ez? Osea hor gero gehitzen dira askotan esaten ez diren gauza guzti horiek emakumeen funtzionalitatearekiko gure gizartean ez dala askotan produktibo izatea baizik eta besteak zaintzea, ez? Bai, nik hor baita ere anekdota txiki bat nahi eta portatu zeni, hetero txotxola naiz ipurditi gora eta ipurditi bera, eta nere bikotea gizonezkoa da, eta zaindu nau, askok esate ziaten, jo, emakume bat bezala edo hobeto. Eta ke suerte, bueno, hori iruitze zait, bueno, mai gainean jarri nahi dut, baina horrek ere ikaragarrizko amorrua sortzen dit. Aro, ze hori da parkera ere juten direnean umearekin, jende guztia, jo, ze gura, ze aita ona. Ta, eh? Hau da, gizatasun minimoa betetzeagatik, dominak banatzen ez gehala hasiko, ez da? Gero, Julek aipatu du gaixoaren irudia edo iruditeria, eta hor badirudi minbizia daukagunean, ba, pasa behar degula urte bete, sofa batean etzanda, erdi negarrez eta apal-apal. Zer gertatzen da adibidez gin tonic bat hartu nahi degunean? Zer esaten digu gizarteak? Nik, erantzungo dut. Benga, Benita. Bueno, ez dakit, eh? Nire kaso partikularrean, zuei gauza pilo bat amorrua eman dizuen, eh? Amorru gehien eman dit, besteen aholkuak eskegin behar dezu hau lo otro ez dakiz meditazioa tra, mila gauza hobeto sentitzeko. Vale, oso ondo hartzen ditut aholkuak, baina ni kudeatu nahi nun nire gaizotasuna nire erara eta ez da perfektuna izango badakit, gainera ez da perfektuna, baina nik erabaki nun laister ez dakit, hilko nintzala, denbora luzean ez nintzala hemen egongo, eta nahiago nun, orain arte bizi izan dudan bezala bizi, sartzea baino beste rollo batzutan, niretzat ez iralako erakargarriak, niretzat elikadura, ez dakit zer, ni beti danik, esaten diate, eske zaindu behar zea, ni zaintzen naiz, potola naiz, lodia naiz, baina zaintzen naiz, eta horregatik lodia nago, zaintzen naizelako, eta nire burua zaintzen dudalako. Ez dakit nik, ez dut egokitu behar nire gorputza 20 kilo gutxigo argaldu edo hobeto sentitzeko. Igual, kanpokoak hobeto sentitzeko eta ikusteko bai, baina ni hobeto sentitzeko nire buruarekin ez. Orduan, nik hartu nun erabakia edo, bueno, inertzian bidez, ez da baita ere erabaki bat, pum, bizitzea orain arte bizi izan nahi zen bezala aldudan neurrian, orduan, bueno, pues ni leno jintoni bat hartzen nun bazkalostean edo bi, eta orain albaldin badet eta ondo sentitzen banaiz eta ondo sentatzen bai jarraitzen dut egiten. Ez dakito berena dan edo ez, likadura bai zaintzen dut, baina nahi badet txuletoi bajan egun batean, ba jaten dut eta ulertzen dut oso ondo eta errespetatzen dut nahi duna beste likadura mota, beste osasun alternatibo, tratamentu alternatiboak bilatu, ni ulertzen dut eta errespetatzen dut, baina bueno, niri iruditzen zitzaidan egokiena niretza zan, nire bizitza oso ondo bizi izan dut, gustora, zoragarri, eta jarraitu nahi nun alda neurrian behintzat nire bizitzonekin, pues dantzatzen, kale ateratzen, orain gauetan ezin dut, ez dut aguantatzen kalean ateratzen asko eta, baina, bueno, dinamika horrekin nahi nun jarraitu.
Ez dakit, eh? Helenitak esan duen arira, kontzeptu bat, atal desberdinetan azaldu zaiguna, baina uste testeula nahiko errepikatzen, eta da kulparena. Hori da, hori esan behar. Ni osasuntxu jandet, kirolaindet, txakrak alineatuta ditut, meditazio egiten dut, yoga dena. Bai, eta minbizia tokatu zait, ez dut hormonarik hartu, bularra eman dut, eta tokatu egin zait. Orduan, guk ez daukau gertatu zaigun horren kulparik. Eta kulpa izan da ere, bizik behar dugu, guk behar dugu bezala. Orduan, ze mania daukagun besten ohituratan eta besten enfoketan gure iritzi emateko, iritzi hori inorkeztu eskatu eta mesedez sartu zazu kabitze zaizun tokin eskerrik asko. Hau da, Helenitak gintonik hartuzkeo, kalte itezkeotan beha ingo jo, ez zuri. Oixe. Osake, lagai osu eta lagai guzu efaorez, minbizia pasatzen nahi gian pertsonoi, ba, marroi hau jateko behar ditugun baliabidek erabiltzen, ze perfektuak ez gea. Bam, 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 bam. Bai, besterik gabe, ez? Kulpa horrena, orain aipatu behar nun, ikusten dezu jendearen, inkluso, beraien artean hitz egiten, edo, jo, eta, edo zuri esaten, eta edaten aizea, jo, ematen du mozkor, baina aizela, ez da nire kasua, Pues, tarteka, eta batzea ere, Helenita, bosta xolaguri. Baina ez da, eta edaten aizea, eta ez dakizer, baina ez que minbizia, ja, ez que horre segati, minbizia dudalako, pues bizi nahi dudalako nire erara, eta minbizia dudalako, pues nahi dut, aukera eduki. Helenita, barkatu, eta bai, zenbatek esan dizu hori bera, tragoa eskuan zeukala. Claro, noski, noski, eta bai, eta, bueno, bai. Ha, hori da pixkat, nik, kao, gai honen inguruan esan nahi nuen, azkenean gaixo edo emakume gaixoaren arketipoa eta emakume osasuntxoaren arketipoa oso antzekoa direla. Ez, ze zentzutan, bueno, ba, izan bartzeala, zakit, apala, ez, mugitzen ez dena, pena ematen duena, ahula, zakit, ze, da, basikoki berriro, ez, Victoriar, en fin, emakume zuri burgesen, ez, Downton Abbey, ez dakit ikusi ez duen, Downton Abbey seria, bueno, en fin, dira, ez, burgesia Victoriar horri, eta emakumea, gu, emakume zuriak horretan sozializatu gaituzte, alegia, barkamena eskatu bizitzeko, gaixo egon edo, ez? Gaixo zaudenean zegertazena esaten dezutena, eh? Suposatzen dut, hau askoz ere zurrunagoa dala, ze, ja, emakume honak ez daldi mauka edonorrekin seksua, eta ez dihoa edaten galetik, eta ez dihoa, ez, hor txorta egin duela esan, ez? Baina gaixo zaudenean, suposatzen dut, aprobetsatzen dutela hori are eta zurrunagoa egiteko, ez? Eta orduan da hori, emakumearen disiplinamendu mekanismoak. Bai, aipatu bakarrik, hor Audre Lorde daukagula, Audre Lorde da gure jainkosa eta gugea bere apostolua. Hau da, emakume lodi, beltz, bollera eta 1969 urtean mastektomizatua izan zana eta bueno, Audre Lorde ba, gurekin erreferente betiko. Bueno, nahi detzuekin, hola, kineskien txiki bat egin bezala, bale? Eta berze okurritze zaigun berdina da minbizia dakazunean emakume ala gizona izatea eta zertan nabaritu dezute zuek desberdintasun hori? Bale, ez da berdin, ni vale. Ez da berdin, eta arlo guztietan ez da berdin, fizikoki ez da berdin, ba, buru soiltasuna lehen esan dugu, baino gainera ere azalaren txuritasuna ere ez da berdin ikusiko, ez? Zatik, emakumeak guapa egon hortan, zatik, sano ez guapa egon hortan, ez, ba, euki behar ditugu muxu gorriak eta beste baize, tonalidade egoki baize, bat. Ni galdetze, nire buruari ere askotan esaten diot, minbizia oso gaixotasun kapitalista dala. Emakume izan da, erosi behar dezu, 1000 piku euroko hile ordea, 600 piku euroko protesia. Nahi badezu hori dena ere, Bai, bai, baino, sistemak hortara... Sartzen gaituzte, rueda horreta, baina, bueno... Nik uste dut horrekin... Bai, baina gizonezkoak ez daukatela presio hori, iruditeri horri erantzuteko bai. Beharri. Aukera, aukera. Beste galdera bat, eta unire buruari asko galdetzen diotze, gu elkarte askoren bueltan eta gabiltza, akelarre asko montatzen ditugu, eta gizonezkoak ez dira batzen horrelako ekimenetara. Ez dute hontaz hitz egiten guk hitz egiten degun bezala? Bale, beharra eukiko dute, pentsatzen dut, baina gu daukaguna da beharra baino askoz gehiago. Guk ez daukagu beharra bakarrik gaixotasunarekin. Guk gizartearen aurrean daukagu beharra. Orduan, beharra zer da? Zein aldatuko da? Gu aldatuko dugu, gu aldatuko gara, gu aldatzen ari gara. Eta hor ez dago besterik. Uste dut, badagola baita ere
Eta emakume gizon baino gehiago feminismoa aipatuko nuke hemen, bueno, garbi. Nik garbi daukat feminismotik ere laguntza izan dela beste gauza asko bezala, elikadura, esan ditugun gauza asko, feminismoak neri feminismoak lagundu nau minbiziari aurre egitea. Erabat ados. Hori da, suposatzen dut kasu honetan, baina jakin badakit, ze beste kasu askotan nire lagundu nau, esan nahi, de hecho, en fin, ez gera garena feminismoaren gatik, baina esaten dezutena pixkate, esaten deguna, ez? Azkenean, emakumeak sortzeko behar da, behar dira mekanismo jazartzaile asko. Eta orduan nik uste dut gaixo zaudenean edo sartzen zeanean sistema espezifiko batean eta zaurgarriago zaudenean mekanismo hoiek esan moduan emakumearekiko askoz ere gogorragoak dira normalitatean ere askoz ere gogorragoak direlako. Normalitatean ere emakume normal hori, arketipo hori, dala hostia, oso violentoa da. De hecho, ezin da sikira existitu, ez? Osea, da, unikornioak bezalakoa da. Unikornioak bezalakoa, ez? Eta horri gehitzen zaio esan dezutena. Alegia, emakumeak sortzen direla kulparen bidez. Osea, zu kulpa sentitzen ez dalema dezu, ezea horren emakumea. Ez, zaintzen ez da ezu bezala. Ez dalema dezu zaintzen ezea horren emakumea. Ez, osea, esan nahi, orduan kulpa. Eta guzti hori, nik uste, bueno, bagaixo gaudenean, eta gainera sistema guztiaz, ez dugu hitz egin ontaz espezifikoki, baina Osakidetzan, berriro, bai medikuntza karrera, bai begirada medikoa, bai nola erabakitzen diren ikerketak, ze proposamen egiten dira, nola eraikitzen diren eraikinak, guztia da begirada misogino patriarkal batetik. Efectivamente. Bai, nik uste mai honen bueltan gaudenok, egin dugu bularra kendu eta ez rekonstruitzeko autua, eta horren inguruan pixkat badakigula, ez da? Bai. Ze puntutaraino gure erabakia ez da ulertua batzutan, eta bai. Errespetatua. Bueno, nik uste hor dagola gure lana, ez? Bueno, ni hola planteatu nun bularra kendu ziatenean, beti esaten dut, hori, ba, erosotasunagatik, nik ez dut ezer eramango, ez nula horren beharra ere, naiz eta kriston mina egin zidan titia galtzea, niretzat izan zen la hostia, eta bueno, denontza suposatzen de, kriston drama, kriston dolua, eta bueno, ez dakit, imaginatu dezakegun, hori, eta ni horrela izan da, eta oso inguru feminista edukita ere, Baina beste alde batetik pensatzen nun ere lan hori egin behar genula, ez? Norbaitek hasi behar zan, bueno, hasia zegon, Baina, bueno, pues, jun eta kalera jun, horrela, nik aurrekoan telebistan esan nun, hasi nintzen bueltaka nire burua eta konturatu nintzen, jode, bularrak enduko diatela, ezagutzen de jende pilo bat bularrak endu diotela. Ez ezagutzen dugu denok, baina sekulan ez du gorput bat ikusi, bularrari gabe, ez biluzik eta ez jantzita. Orduan harritzen indun, esaten un, ke hostias, ai, barkatu, zergatik ez, ez nun ulertzen. Orduan, bueno, pensatu nun horrelako lan bat egin behar zala, eta kalera agertu naiz eta gogorra izan, gogorra delako, Badirudi, orain oso harro gaude, baina ostras. Eta lehenengo egunetik, pues hori, eta horregatik inurri. Dago gure beharra asetzeko edo alden neurrian, eta ni inurrirena jonun berehala. Eta bueno, ni planteatu nien, bau, titi bakarra, eta orain zer, nola ikustarazten dugu, nola bizibilizatu, eta zuekin topatu nintzen, eta beste batzuekin, eta hor hasi ginen. Aukera besterik ez da, baina bai egia da, ez dutela mai berdinean jartzen, ez ospitalean, ez gizartean, bueno, pues, heteropatriarkatu, sistema honen barruan ere badago sistema, osasun sistema, eta gurpi bada, eta osasun profesional asko daude horren barruan, horren baitan sartuta. Orduan, pues, da igual inerzian gatik, baina bueno, hau egin behar duzu hau, gero utziko dizugu azal bat rekonstruitzeko, esto, gero itzegingo dugu ere de protesis y de pelucas y ez dakiz zer, eta ez dira konturatzen, batzuk bai, eta batzuk kontzientzia hartzen ari dira ere inurrien gatik ere, ni badakit, hori, mediku batzuk,
ba, kontziente izan behar geha, bakoitzaren aukerak. Ez dezu errekonstruitu nahi oso ondo. Horrela juna ezu kalea, noski bai ez. Simetria nun dago, buruan egon behar da, oreka eta simetria ez. Gorputzetan, ez titietan, eta bar. Bai, eta baliabide publikoak bideratu daitezela ez agian hile ordeak aholkatzera, eta hori oso ondo dago, eta ez dugu hori kritikatuko bere utxean, baina bai igual arreta psikologikoa eta beste gauza batzuk beharrezkoagoak ditut, edo fisioterapia zerbitzu bat, edo ariketa fisiko zerbitzu bat, sistema publikoak bermatzen ditena, ezta? Bueno, Elenitak esan duen, egon ezin horren bueltan, egutegi bat egitea okurritu zitzaion, eta Inurriren bitartez kaleratu genuen, eta bueno, egutegi hortako argazkiak dituzute hemen mai bueltan, eta gonbidatzen zaituztet, ba, adibidez, eta ezer kendu gabe, ba, Ausoniak egiten dituen minbizian kontrako kanpainekin alderatzea, hemen azaltzen dian emakume zoragarriak eta gure gorputz normalak, ez da? Bueno, bestekin eskin honekin jarraituz, berdina da minbizia izatea gazte ala adinean aurrea zoazela? Zeneri adibidez, 46 urterekin diagnostikatu ziaten? Ba, ez da berdin, bueno, hor badago gorputzak fisikoki dauzkan aldaketak adibidez, eh? Gero beste batzuk ere izan daitezke, baina ez da berdin 48, 50 urte hor menopausia edo momentu horretan baldin badaukazu edo gazteago eta ezagutzen dugu gure taldean ere jendea nun beste erabaki batzuk hartu behar ditu abaila berdinean, osea esan nahi dut, abaila berdinean erabaki behar duzu. Titia kendu, gero rekonstruitu, gero ama izan nahi dezun aurrerago, gero erabaki guzti horiek hartu behar dituzu kontsulta batean. Obuloa kongelatu edo. Bai, ze hor, emakume gazteen kasuan baita egiten da zubi oso zuzen bat, ezta? Emakume ama. Claro. Eta bueno. Eta horri presio gehiago dakar. Ze hor, nik gauza bat esan nahi nun aurrekoarekin erlotuz ere. Eta da, bueno, lehenik eta bain, niretzako egiten duzutena da politika eta titi bat ez errekonstruitzea manifestu politiko bada. Era bat ados, Jule. Naita egina, edo ez batzuek ez dute igual naita egiten, baina niretzako da manifestu politiko bat. Bai, baina guk politika egiten du polikiroldegiko piztinako aldagelan egiten dugu politika. Eta ni hortaz ohartu naiz ondoren. Efectivamente, baina da pasada bat hori. Gure existentzi utza, bai. Da, aldarrikapen politiko bada. Bai. Ze horrekin, eraldatzen dezutena da, desioa. Eta zer diren gorputz desiragarriak. Ze emakumeen kasuan, gorputz desiragarriak dira pampin gazteak. Pampinaren hegemonikoki esan, eta pampinaren itxura duten hori da. Barbi. Eta gazteak, ez? Orduan horregatik, eske, gorputza, nola erabiltzen dezuten? Ez akarrik diskurtsoa, da manifestu politiko bat azkenean, efektibamente, emakumeen esklabutzaren kontra, eta subalternitatearen kontra, nola lortuz eta irudikatuz desiraren eta gorputz desiragarrien beste formatu bat, ez? Eta horrek egiten du desioaren noski begirada zea zabaldu, eta emakume guzti askori ongizate ikaragarria eraman, zergatik, ze desiragarria sentitu zaitezke, zu ere, berriro ere, ez? Beste irudi hori apurtuz, eta horrek egiten du desiragarria sentitzen zeanean, maitatzen zeanean, horrek bai ematen dizula botere asko, ez, gero sistemari kontra egiteko, eta bueno, maitasuna eta bizitza oroar, eta alkohola ere bestera batera bizitzeko. Bueno, alkohola, eta drogak, ni nahi sekula drogatu, eta oain, vamos, sistema jaren hau. Ba, Julek esaten duen arira, ba, hori, eske etengabe ematen digute konsumitzea, irudia dia, emakume perfektuak, hileri gabe, ni hemendik agur bat miresten ditut depilatzen ez dian emakumeak, ni depilatzen naiz gustatzen zaidalako, baina miresten ditut, zeren buruzoil baldin bazaude, oso buf, baina dena hilez bete eta baldin badaukazu, eske ez dut ulertzen, gizone bai, oso ondo ikusita eta emakumek ez. Bueno, ez du desbiratu gaiaz. Baina bai, ematen diguten iruditegia dena da, pues eso, perfektua, bai pornoan, bai edozein, diagorputz, zeharo depilatuak, oso argalak, simetrikoak, bueno, zoragarri, beraientzat. Pedofilia. Oixe. Eta adibidez, aurrekoan komentatzen, pezon bat, pezoi, ez dakit nola da neuz. Titiburu. Gizonana, emakumena, gizona, berdina dia, baina, karo,
Bai, ez daukate irakurketa berdina. Ez daukate irakurketa berbera. Ez dakit, horrelako gauza pilo bat, denos dakizkigu, eta, bueno. Bueno, lehen pixka taitatu dugu, baina ez da ere berdina, ba, hemen jaiotako izatea, eta jatorri hemen izatea, eta inguruan sare bat izatea, edo migrantea Oize. Izatea. Ez da? Oize. Eta zenbat migrante ikusten ditugu ba, urriaren 19ko kanpaina horietan, bere realitatea azaltzen, ez da? Ha, hori da ere esaten genuna lehen, ez? Gainera ez da lemaukazu hemen familia hori zuzaintzeko, ba, ez dauzkazu, bai. Zea, ez, sare horiek, ez? Hau da, bakarrik arrakala hori ere ez dala bera. Eta gero gizartean bera arrazismoa eta aporafobia gehituko nioke, zeren ez da berdina ere migrante bat izan da kol muchos posibles, edo migrante bat izan da, etorri dala, pues, bizitza bilatzea, denok bezala. Orduan, bueno, hor, minbizia dukita, edo zein gaizotasuna, ba, osasun mentala ere hor dago, eta, bueno, hori da beste gai baterako, baina, bai, izugarria izan behar du, eta horretan gu denok pila jarri behar ditugu, zeren errealitatea hor dago eta latza. Bai, gero, niretzako, nire minbizi prozesua bintzat, paradojaz josita egondu zen, eta paradoja horietako bat izan zen, ba, ni bizena naiz beti, ba, lan arloan eta energia asko botatako pertsona bat, eta gaixorik nengola, nire buruari baimena eman nion, inolako errurik sentitu gabe, geratzeko. Ez nun zaintzen, ez nun lanik egiten, ez nun ezer egiten, jarri nitzan modo ameba. Eta paradojikoki, nire bizitzako unerik zail eta gogorrenen baten, kapitalismo guzti hori eta produktibo izateko behar hori guztia etentzanen, sekula baino biziago sentitu nitzan. Bizitza beste intensitate batekin nabaritzen nun, askoz orekatu honeon, askoz konektatu honeon, eta inkluso nire alabari ikasurte bukaeran galdetu zioten, zein izan da urte hontako onena eta txarrena, ez nun ni bakarren nabaritu nire ingurukoek ere, zen nire alabak erantzun zun. Txarrena amatxo gaixorik egondala. Eta honena, amatxo etxian gurekin ondala. Ja. Orduan, zer gertatzen da kapitalismoa eri estop egiten diogunean? Hori da, ni horrekin lotuta, zeren noiz baita entzun dizut hori, pandemian ere, ni pasanu, osea, antxeman zidaten minbizia justo pandemia bukaeran. Baina pandemia hasierakin konparatzen nuen, eta horrelako zeo zer sentitzen nuen. Kieto, estop, etxean, usaindu, simorra, mendiak, inguruko mendiak, inguruko, ez dakit, baina horrelako sensazio bat eduki nun pandemian, minbizia eduki gabe oraindik. Eta gero minbizia edukita, pues, bai. Baimendu behar dugu gure burua, guregan pentsatzea, ze behar dut, eta gurekin gustora egotea. Ni hori egin zidan klik bat buruan, askotan esaten dut, eta pasa nintzen, nire bikotea minbizia dauka ere, eta egon nintzen como supervolkatuta, bera, bere ondo egotea bera, eta niri diagnostikatu zidatenia minbizia klik bat egin zidat, eta bueno, ez orain niregan pensatuko dut, eta incluso ba hor nitun blokeo batzu, ba ez nula negarraik egiten urte askotan, nire bikotearen minbiziangatik, ba gogor paper hori egin behar nulako edo, eta bueno, licentzia batzuk eman nizkio nire buruari, eta baimendu ba ez negar egitea eta beste, eta bueno, niretzat izan san pizka bat diagnostikatu minbizia, baina baita liberazio ondo ulertuta nire buruarengan pentsatzea. Oso gorra da eta hor dago etereo patriarkatuaren sistema berriro ere, ba gu zaintzaile, gu ez daki zer, gu guregan ez pentsatu besterengan eta gero konturatzen zea, kaka ela baka. Eta ze polita izango litzateken gure buruari lizentzia horiek ematea bizi bat pasa izan beharri gabe, ezta? Hoize. Bai. Horregatik nik uste dela garrantzitsua, esaten nuena lehen, ez, egiten dezuen lan politiko hori, osea, kontzientziazio lan hori, ze kotxean ere, ez, komentatzen genuen Julene eta Mirenekin, ez, ez da bakarrik gaixo dagoen pertsona hori, osea, ez, eta pertsona horrek eraldatu beharko dituen zenbait gauza boteretsuagoa izateko emakumeen kasuan, ez, baizik eta kontestu osoa,
Osa, ez hor familia edo pertsona horren kontestu osoa da aldatu behar dena, ze, ez, askotan esaten zuten, ez, tipoak, ez, edo nobioak esaten dizu, bai, ba, errekonstruitu hobeto da, edo ez, esan nahez, presioak eta aurre iritzien birsortze hori ez duela bakarrik pertsonak egiten, pertsonak yeah. noski, baizik eta da. Zure inguruko presioa. Egia da. Horra, eta, nek, bai, barkatu. Etxiste bezala kontatuko dut, ba, neri esaten ziaten errekonstruitu, ba, bestela zure bikotea gatik, eta nek esaten, hombre, nere bikoteak maite baldin manauta, nere ondoan baldin madago. Ititi ditu dalako, zerbait gaizkiten egin, orduan, ikakasi nahiago etkendu eta abertze pasatzen dan, eta gero bestea, rekonstruitu, ze igual egunen baten soineko bat jartzeko gogoa izango dezuta, nik esaten, baina titi bat daukazula, soinekoak korrika eskapatzen da, jastera zazen momentuan, orduan, uff, niretzako minbizi prozesua izan du da askatasun prozesu izugarria. Netako hori izan du da. Aurre iritziei dagokionez eta zuri maitatzeko erari dago. Nere aurre iritziei dagokionez. Elabora, ze hori da oso interesantea. Bai, beti emakume bezala izan dugu borroka bat, nun zure gorputza, zure lekua topatzeko, zure ez, borroka hortan, niretzako minbiziak emantziana da ahalduntze prozesu bat, edo horrela lan du detelako, eta askatasun prozesu izugarria. Ni orain zapaltzen dut, lehen baino asko zindarra gehiagoekin, eozein toki, edozein leku, edozein. Eta gainera erabaki dut, horrela egitea, borroka hau aurrera emango dut, bai aldageletan, eta arropa dendetan jute naiz, eta esaten dut, barkatu, esketiti bakarra naiz, igual kamiseta hau, esan dezakezu, ez dakite, horre guiko dezu, ez dakite, guazen sareak, saretzea gure diskurso hori nundik, bota ez, eta gero beste gauz bat, askatasun horretan da, ez dut nik egiten dudanaren erantzuna, ez dut, lehen gauzak egiten ditun uste dut, besteen begirada hori kontutan haukita, ja ez, ni naiz, horrela naiz, titi bakar, titi kornio, txotxo etero. Etero txotxola. Vale, vale. Etero txotxola. Hani txotxola eta etereo. O txotxo. Txotxo etero, etero txotxolo. Bueno, inurritik lau proposamen gako ditugu, minbizian bizi izan ditugunon arrakala hauek eta desberdintasun hauei aurre egiteko. Lehenengoa, pertsona guztiena guztiontzat. Zaintza, zaindu egin behar gara, oinarrizko arau gisa gizonezkoontzako ere balio du honek, eh? Minbiziak irauten duen bitartean, zaintza. Egin erosketa kroketa taper bat, mezu txiki bat bidali ez da beste kostatzen, joer. Hombre, tratamentua pasatzen nahi denan ondoan, eserita egon eta konpainiain, ez dakizula zesan, bai honi isilik, baino, egon, zaindu. Bigarrena, kolektibitatea. Ezinezkoa da minbiziari aurre egitea, tribu baten laguntzai gabe. Eta adi egon, tribua behar dugu, baino gu tribu izan gaitezke, ere. Lan mundua. Paziente onkologikoan osasun fisiko eta mentalera egokitutako araudiak behar ditugu. Minbizia ez da maratoi bat. Mugara iristen geanean ez gaude zu zauden bezala osasuntsu eta dena perfecto. Arauek ere hortara egokitu beharko lukete. Zalantzan jar dezagun, produktibitatean kontzeptua. Atxedena aldarrikatzea eta lehenestea iraultzailea da. Eta azkenik, saiestu gaixo sendatu egotearen dikotomia faltsua. Gaixorik geundenean agian osasuntsu sentitzen ginen, eta sendatu geanean adibidez oraindik gaixorik sendatzen gara. Sendatzen gaituzten tratamentuek bere biziko albo efektuak eragiten dizkigute. Orduan, mesedez, informatu. Eta noski bukatzeko beti sistema publiko potente bat. Gure bizitza baldintza duinak bermatuko dituna, sistema Oixe. Publiko. Hoixe. Oso ondo, Olat. Ze irutze zaizkizue inurrin proposamenak? Perfect. Zerbait gehiago gehituko zenuten? Nik hori azpimarratu, kontuz, bizideguna, bai gaixo, bai gaixo gonga bere, gaizkizate hau estrategiak politiko bada, pribatezatzen ari dira dana, publifikatu dituzten gauzak onkologikoa bezala degradatzen dituzte, publikoa degradatzea estrategia politiko badelako, EAJak egiten du ere hezkuntzarekin, egiten ari da osasungintzarekin, eta beraz kontuz, segure gaizkizate horren oinarria,
ez da pertsonala, baizik eta estrukturala, eta planifikazio bat daukatzean. Eta hori Odre Lorrek esatezun. Bakandu baldin magaituzte pentsatuko dugu gertatze zaizkigun klabe horiek pertsonalak diala, baino ez. Hitz egin dezagun gure relatuak partekatu ditzagun eta ikusi dezagun horren atzean ze estruktura dauden. Eta segurantza soziala ere zigortu egiten gaitu bajan gaudenean. Eta ordun dirua bi hilabete edo sei hilabete edo urtera jesten joaten da. Baina beharrak ez, eh? Aparte, seguru pribatuak egiteko jendeak, claro. Hor dago, hor dago. Eta gaina beti, naiz eta lana eduki, eta bajan egon, egon behar zea angustiarekin, orain tokatzen zai revisioa, jo, bidaliko dit lanea, baina eske ez naiz kapaz, ez naiz gai, baina zer dago, osea, eske beti, osea, beraien, pues zuzke esan ezu, beraien, kapitalismoa hor dago, eta, uf, mamu bada, zentzu guztietan, eta arlo guztietan. Bueno, ba, hemen izten dugu honekin, Minbizi podcastaren laugarren kapitulua arrakaletan zentratua. Eta eskatzen dugu, sistema publiko gehiago, kolektibitate gehiago, babes gehiago, ikerketa gehiago. Ze, a ber, danok hilko gea, eta zeingo deu, hil arte? Bizi! Amaitzeko, eskerrak eman, kapitulau posible induten guztiai, tertuliak ideai, Jule, Gipuzkoako Foru Aldundiak xosak utzizkigulako, igual damututen goia, baina xosak utzizkigue, Miren, Julene, Xurdina, Kontroletan, Martina, Garat Estudiotatik, Olatz Merkader, eta Inurri. Eta kamara hori, ezakiz nola. Apai bai, hau pasau. Apai bai, hau pasau.